Hainbat lagun bildu ziren atzo Parot doktrinaren aurkako pankarten atzean. Herrira plataformak Euskal Herrian zehar egindako hainbat protestetan. Besteak beste Bilbon, Donostian 600 edota Iruñan 500. Plataformaren esanetan Espainiar estatua giza eskubideak modu larrian urratzen ditu. Euskal Herrian martxan den bake prozesua oztopatzeko helburuaz. Atzo hasi zen Estrasburgo Parot doktrina berrikusten. Inés del Río kasuaren harira. Atzo era guztietako erreakzioak izan ziren. Inés del Rioren abokatu batek, Mark Muyerrek, Parot doktrinak giza eskubideen itun europearren 2 artikulu urratzen dituela baieztatu zuen. Aldez aurretik komunikatuta zegoen zigor bat luzatu egin baitzuten. Atzera eginez. Isaac Salama, Espainiako estatuko abokatuak ordea zioen, ez direla gauza bera. Hilketa bat eta 32. Eta Espainiako espetxe onurak kudeatzeko eskubidea duela. Azken horren harira, esan ere, Jorge Fernández Díaz, Espainiako barne ministroak, baieztatu zuela Estrasburgok Parot doktrinaren aurka eginez gero, ingeneritza juridikorako tartea badagoela. Horren aurrean, EAJak esan zuen, astakeria dela, 197/2006 doktrinaren inguruan ari garela. Ingeneritza politikoa aipatzea. Inigo Iturrate jeltzaleak egindako adierazpenetan gehitu zuen EAJ ez datorrela bat Parot doktrinarekin eta Estrasburgok bertan bera usteko nahia agertu dute. Horren alde egin zuen ere Eusko Legebiltzarrean. Izan ere, parlamentuak ere Parot doktrina indargabetzeko eskatu zuen EAJaren eta EH Bilduren aldeko 26 botoekin. Aurka bozkatu zuten PSE, PP eta UPyD.